Mikel Taberna idazle lesakarrak Arkanbele kantak poema liburua plazaratu du. 11 atalez osatutako lana da eta Arkanbelearen irudiari heltzen dio lehenengoan. Animaliari berari eta harekin batera deskubritzeko dagoen mundu bati eta baita haren kanta errepikariari ere. Hori lehenengo atalean. Hortik aurrera bidaia geografiko eta vital bat proposatu du liburuan. Nor nahi bere Arkanbele kantarekin ari dela diogu, baldin eta uste badugu, lehendik maiz aditu diogun zerbait errepikatzen ari dela, hori, bere erretolika ezagunean ari dela, alegia. Arkanbele bat bezain temoso. Guk ere bakoitzak geure Arkanbele kanta jotzen dugu. Bakoitza bere zoroak bizi baitu. Errepikatzen ditugu gure predikoak, gure diskursoak. Eta horiek ere alda daitezke, bilakaera jasan ere egiten dute denboraren poderioz, baina gauza batzuek irauten dute beti hor, norberaren ezaugarri. Idazle bat beti ari ote da, liburu bera idazten behin eta berriz. Batzuek baieztapen modura ematen dute esaldi hori, bertze batzuek galdera ikurra paratzen diote bukaeran. Nire kasuan, irakurleak liburu honetan aurkituko ditu, nire Arkanbele kantetako batzuk. Lehendik irakurri baldin badu nirerik, seguraski hitz eta pensamendu batzuen oihartzuna adituko du hemen ere. Xomorro deigarri bezain misteriotsu honek badu zerbait berezia niretzat. Nire aurre eta gazte denborako bidaso aldera eramaten nau naita ez, ikusten dudan aldiro. Ez da kasualitatea liburuaren aurpegirako hautatzia, lurralde eta denbora hartatik abiatzen baita barreneko edukia, gero bertze eremu batzuetara zabaltzeko. Poema hauek, poema orok behar bada. Kuadroak bezalaxe bakarka, poema oro, bakarka har daitezkela eta paretan zintzilikatu konparazio batera. Kuadroak bezalaxe poemak zerbaiten erreproduzio edo argazki finko izan daitezke, edo gertaera historia bat konta dezakete, edo gogo eta bat plazaratu. Eta bueno, helburu hori dute behin liburu honetako lanek. 11 gelatan bildu ditut nire kuadro poemak. Bat, gehi bederatzi, gehi bat. Aitzin solasaren modukoa da lehenbiziko atala, eta gibel solasa da azkena. Eta hasierako eta bukaerako bi ataloietan narrazio bana aurkituko du irakurleak. Batian bizia deskubritzea hitz egiten den bezalaxe, bertzian heriotzaren hurbiltasunaren oharpena edo aipatzen da. Eta bataren eta bertzian artean biltzen da bizialdi bat. Egin batian modu kronologikoan, baina ez erabat. Atalak oro har poema gutxiz osaturik daude, bakoitzean joko zelai bateko laginak bagenitu bezala. Atal bakoitzea gogoaren ibiltoki jakin bat baita. Baina 11 puska izanagatik bata bertziarekin loturik daude, kate bereko begien gisara. Oraindik hemen naukan bizialdi bateko uneak dira edo hobeki errateko une horiek idazlearen baitan utziriko arrastoen seinaleak. Ikusiak batzuk, ikasiak bertze batzuk, eta asmatuak ere ez gutxi. Gurasoek bizi izan zuten 36ko gerraren hotsak, 60-70ko hamarkadetako pintzelkada batzuk, jendea, paisaia, natura, animaliak, maitasun eta gorroto. Bidasoa, mendetan zehar hainbertze gertakarin lekuko, mugaldea, beti tensio eta gatazka, mutiko gaztea sortetxetik mundura ateratzea, bertze gorputz batzuk bilatzea, adiskideak eta konplizitatea, euskara galdu urran izatia, eta bertze galera mingarri batzuk gure ondotik betikoz joan zaizkigun edo eraman dizkiguten personenak. Eta bertzelako gerra bat ere bai, gure garaikoa, gero gure nortasuna, gure izaera gordia, zer garen, denak izan gara eta gara migrari edo migrarien ondorengo. Iruñea, atzerri, urtiak pilatzea, familiatzea, ies egiten digun denbora izan ginena eta garena. Horiek dira liburuan ageri diren testuen iturri nagusiak.